Igor Macazaga continúa con su bloque de la temporada pasada con muy pocos cambios, algo que destaca su entrenador. Gracias a eso han podido entrenar bien en la pretemporada y este año quieren mejorar el cuarto puesto que consiguieron en la temporada pasada. Ondo, azken ondo entrenatzen ari gara eta bueno, izan ditugun estropaetan dare naiz etxiratan eta txikitan dare oso lehiakor da ondo eta gustoa. Ondo, aldaketa oso gutxi izan ditugu, inoiz baino gutxi jo eta sentidu hortan uste oso positiboa dela hori. Aukera ematiz azkenen pixka lehengo base hortatik antira eta gauzak pulitzen eta mejoratzen joteko eta sentidu hortan oso gustoa. Bueno, 3 urte segida lortu dugu bandera irabaztia eta lehen urten laugarren izan ginean azkenik, gure helburua horrezko txanda zan da lortu gendun. Aurtengo begira helburua laugarren postu hori hobetzea da. Gu norbeak bere errealitate ezautzeko, ezta? Bestena ez dago ezautzeik. Bakigu zaila izango gara, urteri izatea zaka. Gure buruari begira, barrura begira egiten duen irakurketa egite dugu. Onbo gaude, aurrera posok ematen ari gara, gazteketa ere azten nahi dira, eta taldea beha ere kompletogo eta sendoago ikusten eta sentidu hortan lehen gurta erekiko gure helburua aurrera posok ematen ari da.